Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak Bilbo Zaharra Forumera. Gaur bigarren hitzaldia, gure jardunaldietako bigarren hitzaldia. Pizkat esango dut Juan San Aztian esan nuana, hau da, Bilbo Zaharra Euskaltegikook kursu amaierako antolatu dugu jai bat ekainaren 18an. Eta jai hori edo jai horrekin omendu, txalotu edo behintzat animatu egin nahi dugu jentia euskara ikastea eta gainea txalotu nahi dugu egiten duten alegina eta esfortzua hizkuntza, gure hizkuntza ikasteko. Eta jai hori guk ikasleentzat eta gure ikaslez aparte euskara ikasten ari dan jente guztiarentzako dan jai hori antolatzen dugu bi modutara, batetik irakurketarekin eta bestetik iluntzean egingo den Arriagan bertan egingo den erromeria batekin. Irakurketa hori guk hartu dugu klasikoaren bidea. Iaz Axularren gero eta aurten Mogelen Peru Abarka irakurriz egingo dugu jai hori. Guk Bilbo Zaharra Forumetik ekitaldi nagusi horri laguntzen diogu hiru hitzaldirekin eta hiru hitzaldi hoiekin nahi dugu testu ingurua jarri irakurketa horrentzat. Eta lehengo egunean izan zan lehenengo Adolfo Orejita eta Javier Kaltzakortakin haiek kokatu zuten Peru Abarka modu batera, gaur bigarrena Koldok kokatuko du beste modu batera eta datorren astekoak beste modu batera. Gaurko gonbidatua Koldo Zuazo batez ere espezializatu da dialektologian. Zeo zer esateagatik berat, esateko behataz Bonaparteren mapa gaurkotu duala itz, gutxitan esateko, ez? Nik dana dala Koldori buruz, nik neretzat azpimarratuko nuke idazten dituen liburuak ensaiokoak esaten da direla, baina iruditzen zait badaukala prosisten prosa eta horregatik direla hain atseginak eta horregatik direla edo daukaten arrakasta, hain zuzen ere niretzat idazle batek idatzitako dirut liburuak direlako, naiz eta gaiak ikerkuntzako gaiak izan eta besterik gabe hitz egin dezala. Zeran egin hau moteko izibu? Ez, ja. Bago. Bai, txuten duzu? Bota? Bai. Deuka, ahotz oso motela. Zer? Ba, arrazale. Esan zian ian, Pedro, que Mogelen gainean itxaldi batzuk antolatuko ziala eta ia parte hartu nahi nuen. Bere ala etorri zitzaidan gogora euskalkien gaia, ez da? Mogelen liburu guztietan agertzen da euskalkien kontua. Emoten dago garai hartan ipidian zegoela, ez da bai da? Mogelen gainean esan behar da lehenengo liburua Gipuzkoa gozkeran idartzi ebala, eta Gipuzkoa gozkera gainera Tolosa eta Donostia artean egiten den euskara horretan, beterrikoa ditu izan den euskara horretan. Mogele berak aitortzen dago bere eredua Karraberaz, izeneko jesuita bazala, Karraberaz erlanikua zan. Eta hori liburu hori atera eban 1800 garren urtean, eta txudan ez, segulako ez da bai da segurako salaparta sortu eizan hemen Bizkaian. 1800 da iruan,
atera zuen Mogelek liburu horren beste berzino bat, Bizkaiko euskeran, eta hor esaten dau, ba, konmozion hitza aipatzen dau, konmozio bat sortu zela ben Bizkaian, eta itxura denez, eklesiastikoak izan ziala, ba, paisak eta frailiak eta ba, bere jokabidea onartu zebanak. Esaten ebena, ba, ia zer dela eta Bizkaiko apaiz batek, ba, Gipuzkera zehiatzi behar duen, ez da. Eta Mogele berak aitortzen dau zein dan bere arrazoia. Bere arrazoia da, nahi da bela liburuak ahalik eta euskaldun gehienak irakurtzeko. Eta esaten du, liburu hori, 1800 urtean, atea esan liburu hori, ba, arrakastatua izan zela. Esaten dau berak, 1000 ale saldu ziala Naparruan, Gipuzkoan eta Bizkaia. Eta hori izan zela bere helburua, ez? Liburu bat idatzi eta saltzi. Eta horregatik idatzi bala Gipuzkoan eta euskera. Baina, txua denez, Mogel oso presionauta egon zan, bere beste apaiz eta beste frailearen gatik, eta arrezkero, gauzarik gehienak Bizkaiko euskeran eratzi zituen. Bizkaiko euskera, baina markinakoan. Eta hori dela eta barrido egurra jaso eban, ez? Zaten dutzen, markineko euskeria oso lokala zela. Ordan, alde batetik, Gipuzkera ziratzi ebalako kontra, zabalegia zelako edo, eta gero markinakoan iratzi ebalako, ba, horri orduan be kontra, txiki egia zelako. Mogelek dana da gauzak argi zituen. Beak, esaten zuen, bi eredu behar genituela euskaldunok, bata herri hizkerak, eta herri hizkera dira, ba, mungian mungikoa, gernikan gernikakoa, markinan markinakoa. Ordan, herri bakoitzean bertakoa, herri euskaldunetan, ba, bertako euskerak suspertu behar ziala eta erabili behar ziala, eta gero, euskaldun guztiok bata bestiari gaitzeko, ba, Gipuzkoako euskera, hori izan bere garaiko euskera batua, ezta. Eta, izango nukenik, gaur egun, oso begionez ikusten dudala Mogelen ikuspegia. Ni ere iritsi horretakoa naiz. Ordan, herri euskaldunetan bertako bizkerak egitea, Lekeitio Lekeitiokoa, Amorotona Amorotokoa eta bar, eta gero ba euskera batu bat izatea, ba Lapurdikoak eta Bizkaitarrak bat bestearekin ulertzeko, testu liburuetan erabiltzeko, ETB-en eta abarretan erabiltzeko, ezta? Bueno, kontua da, Mogelen gainean ba hitzaldi hau preparatzen hasi nintzenean, erabaki nuen ikustia Euskal Herrian zer diskurso egondan euskalkien gainean, zelan ikusi ditugun euskaldunok euskalkiak. Eta ikusten dira egon diala lau jokabide nagusi. Jokabide bat, 16, 17 eta 18. Mende hasierakoa, garai horretako jentiaren dako euskalkiak arazoa dira. Arazoa dira bata bestiari ulertzeko eta arazoa dira idazteko. Jenteak esaten dau, Euskal Herria modu askotan hitz egiten da, modu askotan jenteak modu askotan hitz egiten du eta nik nola idatzi. Eta gainera, ba, aukeratzen badut hizkera hau beste herrikoei etzaile gustatuko, ez dute ulertuko eta garai hartako jentearendako euskalkia arazoa hasian. Hori batetik eta bestetik esplikatzen dutenean euskararen jatorria beti aipatzen da Euskal Herria administratiboki apurtuta dagoela eta horren ondorioa dira euskalkiak. Beti esaten da euskera baztertuta dagoela administrazioan, baztertuta dagoela irakaskuntzan, eta bazterketa horren ondorio diela dialektoak. Eta beti esaten da, zatiketa administratibo horrek horren ondorioz, euskaldunok ez daukagula hartu emonik. Leku bat zuetako euskaldune besteekoekin ez daukatela hartu emonik, eta horregatik dagoela euskera zatituta. Hori da, ikuspegi hori da, 16, 17 eta 18. Mende hasieran nagusia dana. Eta badago eten bat. Eta eten hori dator 1745. Eta eten hori ekarri zuen Larramendik. Eta Larramendi eskeroztik beste ikuspegi bat egongo da euskalkien inguruan. Alde batetik, euskalkiak jangoikoa sortu ditu. Euskalkiak ez dira gure egoera okerraren ondorio, ez. Jangoikoa sortu ditu eta beraz perfektua dira. Eta gainera, euskalkiak ez dira arazoa. Euskalkiak dira altxorra, euskalkiak dira aberastasuna, euskalkiak dira onura bat. Eta zango nuke, ba, gaur egun ere Euskal Herrian iritzi hori, ikuspegi hori nahiko zabalduta dagoela. Eta gizu ez zelan pentsatuko duzuen, baina jente askok, erakundeak eta ere bai, ba,